Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Bueno, kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Aspaldi da ez genuela horrelako solasaldi bat egiten, eta duela ordu bat hasi gera, eta berriro hasi behar izan dugu grabatzen. Holako gauzak pasatzen dira. Orain ja grabagailuarekin gainean nago, bada ere, ja ez naizelako fiatzen. Baina, bueno, esandakoa, gaur Ibai Arrieta daukagu, argazkilaria, eta duela hilabete asko hitzartuta genuen solasaldi bati ekin diogu. Aitzakia izanik, berriro esposaketa bat ireki duela bere herrian. Hau lehenengo esposaketa Donostian egin zuen, eta orain Usurbilera etorri gera, hau dena berriro grabatzea. Ongi etorriak Marruma Kulturalen solasaldi berri batetara. Marruma Kulturala. Bueno, kaixo, Ibai. Ongi etorri esan Manuel, beti esaten dualako, baina gaurkoan honea etorri gara, Usurbilera, zure herrira. Ongi etorri, plazerra hemen zuekin izatea, egia da hori, denbora bat, gauza bat eta beste kostazai guzita egitea, baina, bueno, baldintza ona, ni behintzat pozik, egoera hontan hemen izatea, Usurbila zuek etortzea, ongi etorri, eta hoixe. Hasi beharko genuke esaten non gauden. Bai, ointxe gaude Usurbilgo zutegi kulturetxeko erakusketa geran. Bertan janela argazki erakusketa dago ikusgai, hau bere garaian aurkeztu zen Donostian 2024ko ekainan, Dock of the Beiren programazioaren barruan, Koldo Mitxelenan egintzen erakusketa bat, kasu hartan argazki ez gain baziren erakusketa zabalagoa zen, Alestrigen bideoak eta erakuste ziren, hori Garbine Ortegaren komisaritzapean egintzen erakusketa izango zen hau. Eta oraingo hau da, Usurbilgo zutegin egin da, bertako musika eskolak 40 urte, berrogei urte ospatzen ari da, bestalde hori, urtero antolatzen duen Soinurbil deitzen da nolako musikaren inguruko ziklo baten barruan kokatu da, orduan luxua handia da bertan izatea, bereziki hori, ni ere bere garaian musika eskolako aurri izan nintzen, eta herri mailan musika eskolak egiten duen lana gazteok edo musikara gerturatzeko balore handiko lana da, bere garaian hori guk bagenuen musikazaletasuna etxetik geneukana, baina orduko kuadrilatxoak aurkitu genuen musika eskolan, bai solfeo, musika instrumentuetan, eta olako irtera bat, eta ilusio, esan nahi dutena honekin da, ilusio berezi egiten didala, kontestu hortan erakusketa hau hemen zabaldu alizatea, eta oso pozik nago. Atzo ezagutu nuen musiko eskola, eta ez dakit berria ematen du. Egoitza, asko gustatu zitzaidan. Bai, egoitza oso ederra da, ez dakit, 3-4 urte izango ditun irikizana, baina ni nator eraikin horren bertsio zarretik, Villa Pilar deitzen egoitza hartan ibiltzen ginen, eta hoixe. Asko gustatu zaidana eraikin horretaz, da leiho handiak dauzkala, eta kaletik dijoana ikusten duela barruan jendea entzaiatzen. Eta esaten nuen, ez intimitatea behar dugu, hau gaude egiten, eta esan nuen, azte polita. Bai. Ni egia esan hori, bertatik pasatzen naizen bakoitzan egoitza berak arreta pizten du, eta gero hori, ditun lehioak eta gonbidatzen zaitu barruan zeharidan pasatzen, ez? Horako eskoletan gainera badakizu beti, zerbait musika zerraiko ia jotzen nortzuk. Zuze jotzen zenuen da? Nik akordeoia, lehenengo instrumentua akordeoia izan zen, eta gerorago gitarra. Bai, akordeoia
ez dakit zehazki zergaitik aukeratu nuen, eta hainbat urtez jo nun, eta gerorago, hori, musika zaletasuna, edo pixka koizkortu zeanean, gitarra, orduan, gitarra, gitarra espainolakin indako klasetan, eta gero gitarra elektrika, eta hori garai hartan revoluzio bat zan guretzako. Hasieran musika eskolan ez zegoen gitarra elektrika ikasteko aukerarik adibidez, eta halako demanda bat, edo orduko ikasleo ginen, genuen olako demanda bat, eta bertan musika eskolan lanean zebiltzan haiek jakin zuten gure demanda hori ulertzen, edo pixka bat gerturatzen. Orduan, uste dut, garai hartako musika eskolako kideek jakin zutela nolabait gure egonezin hori edo genituen amets musikal horietara, genituen amets musikal horiek nolabait elikatzen, ez? Bereiek zituzten aukerekin, eta naizta bere garaian gu agian inkonformistak izan, eta iruditzen zitzaigu, musika eskolaren bide igual ez da, baina era berean hori, denboran aurrera inda, balorean jarri beharreko gauza bada. Eta gainean ikusi ditugula, azti horiek ere indira, eta talde batzuk agertu dira Usurbil inguruan, eta jarraitzen ditugunak, eta barrumatik ere batzuk pasa dira, eta haizu, zorionak horregi duela urte desente lan egin zuten. Egin zuten eta egiten duten, eta netzat bere biziko funtzioa du horlako musika eskolek egiten duten lana, ez? Gero egongo dira 1000 motatako musika eskolak, baina musikara gerturatzea modu goxo eta motibatzaile batean, usteet, ume bati, edo musika eskolan hasi den pertsona bati dakioken ekarpen handi badela. Hala ere hemen argazkilari zeralako zaude, arrori nola hasi zen, nola sartu zitzaizun? Argazkilaritzaren arra txikitatik aita eta ama, baina bereziki aita ikusten nuen reflex kamera batekin, eta gerturatu, begiratu, eta esate ziguten egon zaitez hor, eta bitarte hortan zerbait pasatzen zen, eta zenbat botoi ditun aparatu horrek, eta usten zizun ikutzen? Ez. Hor, bale. Eta agian hori izan da arrazoia, ez? Usten zidan ikutzen, baina ez agian nik nahi beste, ez? Gero ja pixkako eskortzeako handia uste zizuten, baina aurra ginean, eta hori eskua ezin zen, eta nik nahiko nuken ibili begiratu, baina ze magikoa da, ez? Zuke kamera bat gitara eramaten dezun momentuan, eta lau ertzen barruan ja mundua ikusten hasten zeranean lau ertzen barruan, ez? Eta horrazten da nik uste dena. Gero ja hori garbi dagoela, nik uste argazki hilariok bagerala gustatzen zaizkigula aparatuak, bere hotzean gustatzen zaizkigula, eta gero, nire kasu amintzat, gero deskubritzen duzu argazkilaritza zerbait zabalagoa edo zerbait aratago dijoan kontu badela, eta teknika eta makineria bigarrengo plano batean geratzen dela edo geratu behar dela. Gogoratzen duzu lehen oroitzapena ez zure aitaren kamerakin baizik, eta zu argazkilari bezala edo argazkigile bezala edo lehenengo oroitzapenik baduzu? Argazkilari bezala zerbait erretratatzen konkretuki edo sentsazioren bat, edo gogoratzen dut, ezakizen momentutan esan nula hau. Ez. Esan dut, hor argazkilaritza bidean erabaki bat hartu behar izan dudana da, ogibide hartu nuen momentu hori, holako erabaki transcendental bezala bizi dezun zera hori, eta hori daukat horrela markatuta. Eta nola izan zen? Zerati, zu uste beste lan bat zen? Bai, ni beste mundu batetin etorre, baina hor, horrentxe erantzungo izut hori pixkat, etorri zaidalako galdezkari zinela zeri egin nion argazkiak eta zeri eta lan bezala, eta izan da flashazo bat izan da, horrentxe daukat burua edo irudi batzu ditut
ikastolan eta umezaroan, ez dakit, 8-9 urtekin oparitzen dizute kamera bat, gure garaian behintzat ez, kamera zen eskursiotara eramateko gailu bat, bere 12ko karretearekin edo 24koarekin edo ja 36ko karretea bat zinean, ja zinean... Hori desechauleak ez zianean. Eta desechauleak ez zianean, hori niko goratzen dut, Aitona Amonek eta erdi jostailuzko kamaratxo bat oparitu ziatela lehenengo argazkia garekin edo hori izan zan alegia, nik klik egin eta handi denbora batera errebelatuta ekartzen etxera iristen dira argazki batzuk eta sentsazio hori nire argazkiak egin ditudana, horrekin ez dakit 6-7 urte izango nituen ondoren gurasoek hori, eskursiotara eramateko lako kanon txiki bat, kamera automatiko txiki bat oparitu zidaten. Eta ezaiazu galdetu nundik eta nola, esaten izun irudi hori da, etxean anaiarekin, anaia txikiagoa daukat, eta estenatoki bat montatu, eta estenatokiaren fondoan idatzi zutagar, rotulagailuekin, flexoak hartu, gidatu, eta beste, eta gorat zutagarren jaiotze basatia zinta zala, jarri hura, eta bai anaia edo bai ni gezurtazko mikrofonoa hartu, eta publikoa izango bagina bezala, argazkiak egiten aritzea, ez? Eta, Zenbat urtekin hori? Ez dakit, esate izu, dointxe momentuan izan dan, referentzia hola temporala jaiotze basatia zintan, jaiotze basatiaren zinta originala. Osa, ni bakiten zungo nula hori 12-13 urterekin, ikastolan neon, baina ez dakit lehenagokoa zen. Osa, 80 gutxia. Bai, ez zen disko atera berritan izango, nik ez dakit, igual... 12 urte inguruen nik ere izango nituen, ez dakit, olako. Baina hori, eta alako batean nik ez dakit zeba zuzeneko bat erretratatzera jolasten aritu. Nik ez dakit nun baita ikusita nituen. Ze egia da, kontzertutan argazkiak ateratzeko referentziak askoz berandugokoa dira, ez? Niko horatzen dut Ikor Kotxek aterazun Rock and Click edo aterazun liburura eta liluratu nindun. Eta liluratu nindun hori kontzertuak horrela argazkiak ateratzeko, osea argazkiak, kontzertu bat fotografikoki nola enfrentatu edo nola jarraitu eta hori egin zitekela eta beranduago zetorren, ez? Baina, bueno, hoxe, ez dakit. Erreferentzia hori entzun dizu, noiz oparitu zizuten liburu bat? Bai, hori bikoteak elidek oparitu zidan liburu bat, eta izan da, ez dakit, asko eragin didan liburu bada, karo, gero bertan ateratzen diren musikari, eta bar, Euskal Herrian garai hartan erreferenteak ziren musikariak ziren Ertzainak, Tijuana in Blue, Rip, La Polla, orduan puri-purian zegoen kuraia talde bat, Berri Txarrak beraren argazkiren bat edo beste badago, esanet, markatu nindun, ez? Eta hori ez dakit 2000ko lehenengo hamarkadan izango zen. Eta bai. Hamarkadako zea hortan, ez dakit 2006, 2007. Ertzainak lehenago. Karo, bilduma hortan deneti zegoen, orduan nolabait ikustezan nik txikitatik edo nahiko gaztetatik konsumitzen genuen bai etxean, bai gure lagun artean konsumitzen genuen musika hori negu gorriak irudiak zeuden bertan. Eta netzat hori magikoa zen. Eta era berean zen, geneukan edadeagatik edo nik hortzeuden kontzertu horiek ez nuen bizitzeko aukera izan. Orduan nolabait argazki horiek ziren kontzertu horiek nolakoak izan zitezken irudikatzen hasteko edo imaginatzen hasteko eskaintzen zuten erramintak, ez? Eta kontzertu horietan agertzen da hemen ondoan daukagun frontoia? Bai, etxeiaken irudi bat burura etortzen zait, uste dut, negu gorriakena ez dakit, eta gero beste gauza bat, hemen haurtzaroan oso presente izan dugu, hemen frontoian egon ziren hainbat jaialdi errebindikatibo, baina garai hortan edo errebindikazio horiek nolabait
musikarekin indartzen ziren, eta frontoian talde asko ikusitugu soinu probak egiten. Gero benetan jotzen zutenean gu etxean ginean, ez? Eta ja beranduago, ja hasi ginen, zaitaztuko adibidez, anaiari argazkiak egiteko erabili nuen kamera horrekin berarekin urte batzuk beranduago, hemen azken Insumiso festan, hori ni gainean eraman kamera hori, kontzertuak ikusten ari ginen, baina egun hortan egin ditun argazkiak adibidez, lehengoan negatibo aurkitu nuen kaja batean, eta gau hortan egindako argazkiak, kamera automatiko batekin, baina hori, La Polla Records baten kontzertuan, nigo goratzen dut, impresionatzen gindula berantzegon anabasak, eta seguru sentitzen ginen lekua zala estenatokiaren gainean, taldea eta publikoaren arteko puntu hortan antxe ginela, eta nik ez nun zalantzarekin argazkiak egiteko, ez? Garaian gatik zu oso gazte zinen. Insumiso eguna, ni esango nuke 2000, baina lehenago izan zela... 16 urte, azken Insumiso eguna uste 2001, nik 16 urte inguru izango nitun, eta goratzen dut hori, kamera xarra hartu, eta inungulako pretensio hori, baina argazkiak atera, bere flasha botako zuen, baina, hoxe. Gaur egun... Baina ez dute enkargu zera hori, ez dakit nik uste, interes horren interesen bat, zerbaitek erakartzen zidala horren testigu dela gertaera hori, ez dakit, eta gero ja beranduago, hori, gogoratzen dut argazkilaritzarekin zerikusik ez zuten ikasketak egin ditun, eta bide hortan sortu zitzaidan aukera bat aisialdian argazkilaritza laborategi batean aritzeko, hori ikasi, probatzen, aurrez ikastolan ere hautazko gai bezala gela beltzan ezautu genuen, ez? Azkenean argazkiek egin, eta netzat magikoa zen, zuk karrete bat sortu zen ezakela hainbat metroko rollo batekin, gero hori zurrebelatu eta paperera matea, hori itzela zen, eta magnetismo handia, erakarpen handia zeukan. Eta, ja ikasketa bukatuta, lanean hasi nintzen, eta nik ez neukan ez dirurik, ez aukerarik etxean edo inguruan laborategi bat montatzeko, eta alako batean argazkilaritza digitalaren buma etorri zan, reflex digital haiek, eta nik lanean gogoratzen naiz lehenengo erosi nuen gauza bat lehenengotako soldatekin hori zela, argazki ekipo reflex argazki bat, eta ikusten nuelako horrek bide mundu berri bat zabaltzen ziala, eta... pasazitzaizun niri bezala, zati nire bai erosi nuen lehenengo reflexa, gero kriston beldurra nion kalera ateratzen, ateratzen nuen, baina kontu hau, esaten nuen, eskik, hasieran orain garestea dira bai kamarak, baina lehen... Hoi igual izango daukagun deje bat, ez? Hain txikitatik inguruan ditugun kamarak eta ez badizkigute utzi edo gauza sakratu bezala, zure kamara da, eta eroriko dan, edo ez dakit, ez dut gogoratzen, nik gehiago zen, hau erabili nahi dut, eta nik gogoratzen neukan bildurrik handiena garai hortan zan, kalera atera eta horrelako kamera batekin jendaurrean mugimendu hau egitea, ez? Jendeak kontziente izatea, hau argazki bat ateratzen ari zen, eta nik inguruan jendea hortaz kontziente zela ikusteak impresionatzen indun, da hori zan pixka bat impresionatzen indun, ez dakit. Eta, musikariei batzuei pasatzen zaien bezala, kasualitatez izena jartzen dizkiezu kamarai? Herramienta dira eta jazta. Geho, pixkate kamara kutxunak eta badituzu, ez dakit, baina izenik ez diot, ez zitzaidan burutik ere pasako, hori, kamararen bat edo beste badaukat, ja xaharrak eta ikustea, kamara honekin bide hau egin dut, edo irudi hauek egin ditut, edo beste, edo... Batalitan bat beste gogoratzea, baina ez dut lotura sentimental handiegirik
egiten kamera horiekin ez bada hori. Ja, ez dakit. Zaila izan zen erabakitzea profesional sartuko naiz, bidea latza, oso argi zen eguen eta aurrera etortzen den guztiarekin, edo zer? Oso argi nuen saiatu nahi nuela. Bai, oso argi nuen. Oraindik gaur egun ere aitortu behar dizut, zalantza batzutan piztutzen dela, baina oso argi nuen, ez? Lana eta bizimodua ulertzeko badaukagu oso modu markatu bat, edo nik garai hortan lana eta bizimodua aurrera ateratzeko ulertzen nuen modu bat, eta lan konbentzional horiek nolabait ez negon gustora. Ez negon gustora eremu batean eta era berean ikusten nun bazegola argazkilaritza bezalako gai bat gero eta erakarpen indarra handiagoa zuena, gero eta gustorago sentitzen nintzena eta zergatik ez saiatzeko aukera bat zegola. Egia da inguruak babestu nindun eta bildurra handiak nituen momentu hortan salto hori egiteko eta gertukoek eman zidaten babesa eta bultzada hori gabe segurazki ez nun emango. Gero, behin profesionalizatzen zehala, ez da dena luju bat, ez zaude beti erosoen zauden gunetan, kontzertu argazkilaritzan eta bar. Badago lanen bat egitera behartu zarena lanagatik, jateko mania daukagulako, baina gero esan dezuna, bira, lan hau gustatu zaitu. Bai, a ber, horre azken aldian, ezkontza argazkilaritza egin dut, adibidez. Ni pereza izugarri ematen. Bai, batez ere, zuri igual ondo ematen zaizulako erlazionatzea jendearekin. Neri ez da gaizki ematen zaidala, baina pereza ikaragarri ematen dit, batez ere ez ezaguna dira. Lagunei oparitu dizkiet ezkontza argazkiak, nire opari hau da. Errela ez dezue 2.000 euro gastatu behar. Baina ez ezagunekin ezin dut horri. Karo, da nola enfokatzen den uste garrantzia handia dula, ez? Nik garai hortan bizi nuen nolabait enkargu hauek eta esaten zenun pixka bat igual pereza edo sortu dezakela. Azkenean, nik garai hortan erabaki hori hartu nuenean paraleloan formatzeari ekin du. Alde batetik Andoainen hainbat olako kurso bat egin nuen, Andoaineko zine eskolan, eta pixkat argazkilaritza erreportaira, eta oinarrizko argazkilaritza nozioak eta ulertzeko, hor lehenengo pausua edo, gero beranduago, Donostira edo hemen ingurura konturatzen zera, gerturatzen dira argazkilari batzuk, tailer batzuk ematen dituzela, eta ja hor deskubritzen duzu kamara zaratago argazkilaritza ikuspegi bat egukitzea ze garrantzitsua dan, ikuspegi hori lantzea ze garrantzitsua dan, ematen dizkizute olako pauta batzuk, gero beranduago hemen UEUk antolatzen duen hainbat argazkilaritza ikastarotan parte hartu nuen, eta ikastaro horietan Jesus Mari Arruabarren argazkilariakin ezagutzeko aukera izan nuen, eta bera pixkat nik maixutzat hartu izan dudan zera da, eta alako erronka batzuk jartzen zaizkizu eta zu behar dezu espazio batzuk erronka horiek lantzeko, ez? Eta orduan nik ezkontza edo edozein argazkilaritza enkargu hartu dut, ez niri nik gustatzen zait edo ez zait gustatzen, ez? Baizik eta garai hortan gehiago zen argazkilaritza praktikan jartzeko olako simulakroak zion. Egoera hau daukazu, egoera honetan emozio hauek eta abar azaleratzen dira, identifikatzen dituzu, eta nire lana da emozio horiek erretratatzea, ez? Eta hori da zure egonezina, ez niri hau ze iruditzen zait. Emozioetan murgildu eta gero argazkiak ikusten dituzunean aterako zaizu iritzia edo, ez? Eta pixkat hori izan da jarrera. Orduan edozein herrian, edozein ekimen zegonean edo, nire buruari jartzen izkion horrelako ariketak. Eta bide hortan, etorri zen adibidez,
2012an gaztetxe, Usurbilek izan duen azkeneko gaztetxe okupatu zen, eta hor, bai, jarrera aktibo baten ja nere buruari jarri, hemen dauden kontzertuak ikuspegi fotografiko batetik erretratatzen hasiko naiz. Izango da nik argazkia lantzeko daukadan terreno bat. Ze garrantzitsua diren gaztetxeak? Jo, nire kasuan eta kontzertu musika argazkilaritzan, bai. Uste denak izan degula gaztetxeren bat gure etxe bezala. Bai. Eta bai kontzertutan, baina bai beste dozein ekimenetan edo antolatzen ziren manifestazioak. Osea, azkenean egite dituzu argazkilaritza tipo ezberdinak etxe baten barruan. Bai. Eta hori ikaste duzu pila bat. Bai. Eta gainean etxean zaude. Ez zaude ze pasatzen da askotan beste eszenatoki batetara goazela, zaude bakarrik, itxoiten, kontzertu hasiko da, bitartean kaixo, igual ezagunen bat daukazu, baina urruti balin bazoaz ez, eta zure etxean zaudenean, kaixo, no seke, eta orain hasiko ga, eta, asko zer relajoatuagoa zaude, eta gero beti dagoen tensio puntu hori, ze garrantzitsua den etxea edukitzea. Bai, eta batez ere, gaztetxean hori, bertan aktiboki lanean zauden momentuan, bada zure bizitzan oso presente dagoen espazio bat, gaztetxea nik aldarrikatzen dut eskola bat bezala. Hor, ez dakit, gaztetxeetan ibili izan geranean, bertan ikasitako gauzak ikaragarriak izan dira, ez? Eta orduan, argazkilaritzara eramanaz, aitzeki paregabea edo eremu paregabea sortzen zen erreferentetza zenitun argazkilari hoien gandik jasotako mezu hori, bazuk nolabait praktikan edo lantzen hasteko eremu bat, ez? Eta izan daiteke, bazuk esan dezune, kontzertu bat izan daiteken bezala, gaztetxean, nik gogoratzen naiz, okupazioa bera dokumentatu nuela, eta azkenean, ari zera argazkilaritzan eremu ezberdinak ikutzen eta eremu ezberdinak lantzen, baina zure autua garbi izanik, ni hemen argazkilari bezala nago, edo nire funtzio hau da, eta hortan murgiltzen zera serioski. Profesional bat izango bazina bezala, eta horrek ematen dizuna, eta dokumentatuta geratzen da. Bai. Usurilekoa zezan, Eliza? Zein, ez, azkenekoa hori, orain etxe bizitza batzuk, Alkartasuna kooperatiba zen olako pabelloi bat. Eliza zer zen, Aginagakoa, hola? Bai, Aginako Eliza Zarra, ointxe hori, auzo proiektu bezala da, baina ez da gaztetxe bezala, baina hor, igual bere garaian, kontzertuak eta Aginako gaztetxe eszenak edo pentsatzen dut erabilizala, baina ez dut uste gaztetxe bezala. Inoiz edo naiz. Nahi pasazitzitza berdina, Kortxonea gure Groseko gaztetxa, 5 urte iraun zuena, oso garrantzitsua zen, bai, ni okupazioan ez nintzen egon, baina bai lehen auzolanetan eta bar, eta dena kristo inda eta ikustea argazki nola kaka guztia teatzen dezu, garbitzen dezu, paretak margotu, grafitia jarri, dena txukundu, eta esatezu, pira nola zen eta nola dagoen, eta gainean dago dokumentatuta. Hor, garai hori, esaten nahi zen, garai hori gogoratzen dut, eta nik berdin ez, ni flipatzen nun zentzurtan, Usurbil bezalako herri txiki batetikan, Donostin, Alboan, hori, adibidez, Kortxoenean egiten zenuten lan komunikatiboa, eta lan komunikatibo horrek olako miresmen bat sortzen zinuen, esaten, behira ze herri proiektua edo, esan nahi dut, ez da proiektu profesional bat, baina ze erantzun duina eta kasi profesionalak izango bazinate bezala ematen zenioten erantzun bat, behartzun erantzun komunikatiboa, ez? Zer esanik ez ondoren piratetan egiten zenuten lan hori eta nola azaleratzen zen, eta nik nolabait extrarradiotik lan horren emaitzak ikusi eta esaten nuen, ze ederra eta ze lanketa interesgarria, ez? Piratetakoa ikuste dut oso zail bezala inoiz horrelako zerbait berriro gertatzea zen. Ni argazkilari bezala iritsi nintzen piratetara, komunikazio taldera, baina garai berdinean, sartu ginean, 14 bat pertsona,
Eta 8-10 geuden 2 astero bilerak egiten aste nagusiari begira. Osea, zan 2 astero bilerak eta lemak eta irudia eta nor egingo du, egin behar dugu bideo bat, nor egingo du, ni, no seke, eta testu bat idatzi behar da, eta nor idatzi dugu, testua, kazetariak. Eta geuden batean hor talde bat hain potentea eta hain beste gauzateatzen genituenak, eta ja pixkat ontziola edo beranduago sortu zantzan pixkat kontrolatzeko edo batzeko dena, nondika, baina komunikazio talde hori izan da, ni egon naizen komunikazio talderik potenteena, handiena, eta ze ilusioa zegoen. Hori bai, gero erretzen zera, eta handitzen zera, ezin dezu aguantatu aste bat, ni goizeko 10:00 goizeko 3:00 egunero. Argazkiak atera, editatu igon, Karo, bukatzen da aste nagusia eta gorputzak egiten dizu, adios. Adios. Eta gainean batzukin hitz egiten esaten genuen, beti gaixotzen gera. Aste nagusia bukatutakoan gaixotzen gera. Da, zantute ikaragarria. Eta ja ikasten dezu esaten, ja, jun behar retiratzen. Baina, kristo ez da kanpotikan bakarrik, ni baloratzen dut pila bat garai horiek eta lortu genuena, eta gainean konturatzen zerala komunikatiboki kriston lan egiten dezunean, hor gainean dauden beste indar batzuk, esate, a ber, nola sartuko gean hemen, zatik hauek publikatuko dute eta ikuste dute 5.000 pertsonak. Eta indarra da. Bai. Eta, bueno, igual astapen hasian, ez, bain sarek eta komunikazioak hartzen duen zentzua, bueno, igual ja hitzeiten ari gana, igual harriaroataz ari hitzeiten, eta igual ari gaz, 2010-2012-az. Baina, nik hori, azpimarratuko nukena da, hori, gaztetxe eta mugimendu hauek zeukaten zerazan zuk zerbaitean sinisten bazenun, eta zerbaiten inguruan lan nahi bazenun, inguru horrek eskaintzen zizula aukera, bueno, gai batean edo bestean aritzeko, baina lurreremu oso interesgarria zena, esan dakoa, ez? Arte ikuspegi batetik landu nahi zuenak, hori nahi zuenak bere ekarpena, zeukan eremu hori, argazkilaritza ikuspuntitik edo, ja pixkat fotokazetaritza edo, hori lantzeko aukera ere eskaintzen zuen, eta kasi lan profesional batek izan dezaken seriotasun bera edo handiago eskaintzen zenioen, ez? Orduan, nik beti aldarrikatu dut hori, zu bizizaren inguru hortan aurkitzea, zure pasio edo zure egon ezein hori askatu al izango dezune eremu hori, eta gainera egiten dezune ekarpena ere, pues bueno, interesgarria da. Zuri musika argazkilaritzan ezagutu zaitugu, musikarekin zer ikusirik ez duen beste ambito bat, ere bai asko erakartzen zaituena argazkilaritza bezala? Neri gustatzen zaidana, karo, hemen egia da orain agian parte visiblea edo zera pixkat musikatik bideratu dudala, baina niretzat ez naiz hor askotan aldarrikatu izan duena kontzertu argazkilaria edo ez naiz konsideratzen etiketa edo horrenpean edo ez naiz identifikatzen. Pixka bat nik nahi dudana da historiak kontatu eta nolabait historioietara gerturatu baldintza egokitan murgildu eta horren nire ikuspegia edo ikuspegi fotografiko hori eskaini ondoren, ez? Eta orain kriterio hori agian zorrotzagoa daukat, baina lehen esaten izun bezala, eskontza batek sortzen ziren erakarpen indarra, ze fotografikoki baziren momentu batzuk egin behar zenun ariketa bat, eta ariketa tesitura hortan jartzeak niri hori interesatzen zitzaidan. Emozio uneko momentuak kontatzea. Berdin, etxean, ingurukoei, maite dituzunei, egiten dizkiezun argazkiak, ez? Momentu baten berezitasun hori nolabait erregistratzea. Ez dakit, baden, holako Diogenes bat daukagula, baina erakarpena hori da, ez? Olako emozio estanda batzuk bildu eta lanketa hortan murgiltzea. Eta kasu hortan, itzuliz, musika bai izan da, aipatzen izuna, nik musikari ez naiz konsideratzen, ez dakit konsideratu izan nahi zen ere, baina musikazale bai.
Eta musikazaletasunaren inguruan, edo inguru horretara gerturatzea argazki kamararekin, eta horrek sortzen dizkizun emozioien bueltan halako lanketa visual bat egitea, horrek erakarpen handia sortzen dit. Baina da hori, da eremu bat non emozioetaz hitz egin dezakezun. Emozio, kasu honetan musikaletaz, ez? Eta emozioietaz hitz egitea ere bai oso ematen zaizu. Transmititzen duzu oso ondo argazkilaritzaragatiko pasioa eta... Ja. Hau, uste lehenengo grabaketan bakarrik kontatu dudala, baina bai joan gaitezkela atzera, noiz ezagutu genuen, bueno, berez musika zuzeneko akustiko batean gurutzatu ginen behin. Bai, 2019, hemen zutegin izan zen, baina, bai, zutegiko aretoan. Musika zuzenekoak egite dute horrelako akustikoan, non musikari ezberdinak 3 abesti edo jotzen zituzten, eta zu erretrato batzuk ateratzen dituen, eta pixkat, konparatzen biografia, esan, mira, hemen nineon, eta mira. Baina, ezagutu ginen, noen dela 9 bat hilabete, ekainean, Madriletik El hombre que se enamoró de la luna podcasta igo nahi zuen Donostira, eta zoden bilatzen kontaktuak, eta zu kontatu zenion beste argazkilari bati, Makeda, Madrileko argazkilari bati. Dago prestatzen esposaketa bat ezakit iritsiko geragan, no seke. Eta orduan Pablok, gidariak, podcastaren gidariak, esan zidan, hitz egin dezakezun berarekin pixkat bideaia irekitzeko eta horrela. Eta behin deitu zintu dela, hasi ginen hitz egiten, eta esan izun, orain nago laguntzen El hombre que se enamoró de la lunakoei, zu ere bai elkarrizketatzeko, eta baina transmititzen zenuen pasioarekin, eta telefono dei bat zala, esan nun, ni zurekin hitz egin nahi dut, sola saldi bat grabatu nahi dut. Azkenean 9 hilabete pasadia, berriro esposaketa ekarri dezu, berriro ireki dezu, hemen usurbilen, eta aitzakia polita zuen izateko. Bai, esan dakoa, nik ibili naiz ingrediente emozionala handia duten eremuen bila ibili izan. Ez dakit zuzenean erantzuten dudan esaten dezunaekin, eta horren bueltan da, eta esanet musika argazkilaritzaren inguruan ibili izan naizen bitartean berdin edo gehiago erakartzen induten beste hainbat eremuk. Gero da kontua hori nola forma ematen diozun eta nola plazaratzen dezun, ez? Eta nahi gabe edo nahita ez dakit, kanpora begira musikak hartu du olako pixu bat nire argazkilaritza alorrean. Eta asko erakartzen hauen gai bada era berean, ez? Eta gero bai, haua aldizkaria edo astekaria uste dela? Bai. Astekarian sartu zinen, hor bai dela beste ambito bat, da pixka... Baina oinarria ere berdina da, ez? Horra, halako batean eskaintzen da, eskaintze zait aukera bat, bere garaian Jon Markel herriko beste argazkilari bat, eta batera ezkontzak eta egin izan genitun, eta beste, eta proposatu zitzaigun hilabetean behin bakoitzak herriaren inguruko olako relatoa, argazki relato bat egitea. Osa, gai bat jartzen zuten eta zuek... Librea, guk aukeratu behar genuen gai bat, baina halako izenburu bat, lau lerroko sarrera bat, pixkat testu lagungarri bat, eta gainerako guztia argazkiek izan behar dute, hitz egin behar dutenak. Orduan, karo, da erronka bat, eremu batetaz, jaioterri eta oso zurea sentitzen dezun eremu batetaz argazkien bitartez hitz egiteko aukera bat. Eta askatasun osoa daukago, orain nik jarraitzen dut, eta da eremu bat hain askea non arriskoa du galdu zaitezkela, baina eremua oso interesgarria da, da gaia usurbil, eta usurbilen zuk argazki lenguaiaren bitartez zerbait kontatu behar dezu. Eta izan daiteke zure
bizipen bat, edo herrian daukazun zerbaiten inguruko bizipen bat abia puntuzat hartuta garatzen dezuna, edo herriko artisau edo instrumentugile batek badauka tailer bat eta pixka bat gehiago kontatzen dezu, esan eremu bat nun oso aske sentitzen naizena, eta da herriaz hitz egiteko modu fotografiko batean. Baina hor badauka ere bai lan bat, ez dana bakarrik dokumentatu, baizik eta bilatu. Osea, ja bilatu behar dezu gaia, etxetik ateratzen zea, eta orain zer. Bai, batzutan, eta oso interesgarria, ze batzutan esaten duzu, beno, gai hau landuko dut, eta aste zea lantzen, eta beste gai batzukin topatzen zea. Orduan, lanketa guzti horrek oso osagai interesanteak ditu. Azkenean bihurtzen da esperimentazio gune bat, eta emaitza hori batzutan alde batera hartu lezake, beste batzutan beste bat, baina netzat eremu horretan aritzeak, batez ere hori epe luzera begira da, behin da berriz nago herriaren bueltan, baina aspektu ez ikuspuntu ezberdinetatik. Izan daiteke ibai ertzak zaborrez beteta daudela eta hortaz hasten zera izketan, baina esanet oso eremu zabala da, ez? Eta orduan pixka bat markatzen du hori lan luze bat, eta lan luzek asko erakartzen daute, behartzen zaituzte behin da berriro leku emozional hortara itzultzea, eta nolabait musikan ere berdina da, zuk baldin badaukat aukera proiektu bat denbora tarte batean jarraitzeko aukera, bertan kontatu ditzazkedan gauzak edo bertan landu ditzazkedan gaiak oso interesgarriak egiten zaizkit, eta kamararekin sortzen dira aukera ezberdinak, eta hor bide hortan egiten dezun hausnarketak asko betetzen dago. Huevo, utzi dazu hori ze berriren jira bezala jarraitzea? Karo, hor azkenean nik berritxarrakekin lehenengo kontaktua azken bira hasi aurreko uneetan izan zen. 2018an beken uste eman zuela berritxarrakek. Urte batetako bira. Hori 19an, baina nik 18an joaten nintzen kontzertuetara nire kasa eta beti bilaketa lan bat zegoen atzean. Etzen helburua kronika bat egitea kontzertu horrena. Batez ere nire kasa joaten nintzen kontzertuetara. Iruditeria bat biltzea, ez dakit, etorkizunean zerbait egin banezake, eta beste, eta tesitura hortan 2018an beken eman zuen olako erronka bazan, gogoratzen naiz hori kristalezko sabai aipatzen zela, pixkat berrik olako apustu bat egin zuen. Euskal musikari bezala. Bai, eta bueno, junintzen argazkiak egin itun ze hortan, baina askatasun osoz, eta bueno, han egindako argazki baten bueltan, Gorkarekin harremana sortu zen, eta harreman hortan, etorri zan alako batean, proposamena baino, berritxarrak usterazi joana. Eta nire baitan esan orain da momentua. Osea, orain da momentua zerbait lanketa bat egiteko, proposamena egiteko momentua. Alako batean hori berritxarrak bezalako lokomotora batek esaten du gelditu egingo dela, osea, makineria guztia geldituko dela, eta sortzen da terreno bat oso interesgarria. Adierazten du urtebeteko jira bat egingo duela, eta egoera horrek sortzen dituen aukerak edo ikaragarri konbentzitzen duten zerbait egin zitekeela. Orduan, bueno, proposamena edo zirikatzea edo lehenengo Gorka pixka bat esatea, pauso hori emanun, eta ausartu nintzen pauso. Zu proposatu zenion berari? Zirikatu nik egin nuen, gero ja proposamena liburu bat izango zela, eta bertan arituko ginela Eider eta Biok, eta egongo zela gero Arkaitzkan oren testuak egongo zirela, eta beste, berak landu zuen zera izan zen, baina lehenengo jarraipen bat egin daiteke edo gustora egingo nuke jarraipen bat, proposamen hori gogoan dut. Zenbat denbora egon zinen, beraik, zati Ameriketara edo zineten beraikin. Bai. Eta zenbat denbora egon zinen beraikin? Ia urte bete izan zen. 2019 izan zen... Beti beraikin ez, ez? Osea, zu juten zinean
motxila, osea, enkapsulatuta ekipoan, edo... Claro, proposamena zehatza zen. Nik hor baneukan izugarri motibatzen nindun, esaten izun olako argazkilarien bisitak eta izaten zianean Donostian. Eta nik garai hartan gogoratzen dut, egondu nintzala hitzaldi batean, asko miresten nun Pep Bonet argazkilariarena. Hitzaldi hau badakit antolatzaileen artean Gari Garaialde bazela, ez dakit Gipuzkoako erreportarien elkargo bezala, edo lako antolatu zuten Kaxildan. Paseo Salamankako Sociedad Fotográfica de Gipuzkoa, nola? Ez, barkatu, etzen Kaxilan, 31 de agostoko kutxaren egoitza batean edo bertan, eta claro, bertan plazaratzen zena zen Pep Bonet argazkilariak Motorhead taldearen inguruan egintzun jarraipena. Eta nik entzunion, Pepi entzuten nion nola gerturatu zen taldeari, nola egintzuen jarraipena, eta zan baita irikiz esaten nun, nik horrelako gauza bat egingo nuke, eta nolabait berritxarrak egoera hortan zela ikusteak bultzatu nindun, bueno, hau izan liteke, eta proposamena ja ez da kontzertuen jarraipena egingo, ez gustatuko litzaidake atzean gertatzen den hortaz ere hitz egitea. Musika zaratago errepidera irteteak piztulezaken hori irudien bitartez lantzea. Eske hori bai dala dokumental bat. Bai, lana eta egunerokoa, eta ez bakarri taldearena, baizik eta taldeak transmititzen duena, eta publikoak jasotzen duena, eta... Bai, orduan, claro, proposamen hortan ja ez zen jo nahi dut zuen kontzertuetara, egin nahi den lan hau egiteko furgonetan sartu behar dugu. Hori da, ze kontatu nahi dezun hori kontatzeko, osea, bai, fosotik egin ditzakezu argazkiak, eta argazkiek ere egin behar dute, baina bazeukan niretzat behintzat, eta hori eiderrek eta biok hitzein genuenean garbi genuen, hori ere kontatu nahi genuela, ez? Eta horrek azkenean bihurtu ginen, nik urte hori hartu nuen behintzat, ez kontzertua, baizik, eta kontzertutik haratago hotelean sortu zitzezken momentuak kamara gainean eduki, eta argazkilari zen horrekin egotea ia 24 ordu errepideratzen ginen bakoitzean. Argazki horiek txuri beltzean dira. Bai, hor autua, eta hor definituta neukan txuri beltzezko argazkilari izan behar nuela, eta bueno, gero hemen ditugun argazki hauen prozesuan, hor momentu importante bat bizitu nuen, eta ikusi nuen hautsi izan nahi nuen mugatzea soilik txuri beltzera muga ere izan daitekela. Batzutan muga horiek onak dira, baina kasu honetan muga horiekin apurtzeko gogoa banuen, eta txuri beltz, kolore arteko kombinazio hortan, edo gaiak berak eskatzen zuen beharretara egokitzea aukera ederra zela. Eta, pixkat salto inezagian argazki hauetara, ez zegon definituta ze destinu edo ze erabilera izango zuten argazki hauek hasiera hartan, eta orduan ez nuen argi txuri beltzean edo koloretan izan behar zuten. Berritxarraken zean garbi zegon, liburu bat landuko da, urtebetez jarraipena egingo da, eiderrek koloretan lantzeko autua egin zuen, nik txuri beltzean, eta orduan, kota horien barruan mugitzeko autua egin zen. Kasu honetan, hasiera bat lanaren grabaketan... Gaur hemen gauden esposaketan, ez dugu kontatu, aurreko grabaketan kontatu dugulako, baina pixkat Gorka Urbizuren disko berriaren grabaketaren prozesua da, baina bai aukeraketan, argazkietan, aurketzen direla teknika ezberdinak edo badaude kolorezkoak, baude txuri beltzezkoak, gero ere bai hor dago argazkilari baten aukeraketa, non txuri beltzean esaten denean generalizatzen dugu, baina txuri beltzeak izan daitezke geroz eta saturatuagoak, edo ez, saturatuagoak ez, baizik eta kontraste handiagoakin, edo gutxiagorekin, koloreak ere bai
aukeratu duzu alako paleta berdina, argazki guzti, ez dira koloreak batzuk saturatuagoak eta baizik eta daukatela alako logika bat berotasuna. Estilo aldetik ere bai badira batzuk balako posterrak edo atera ditezkenak, oso simetrikoak, oso politak eta beste batzuk dira gehiago dokumentazio bezala non ez dira oso erabilgarriak estetikoki, baina bai kontatzen dutela hor atzean dagoen lanketa bat, eta tenak izertitan, kamiseta gabe, konzentratuta, hor dago argazkilari baten aukeraketa. Lehenik, txuri beltza edo kolora, zergaitik? Arrazoia simplea da. Proiektu hau, 2023an kokatzen gera, proiektu hau egiteko proposamena jaso nuenean, edo gorkaren grabaketa prozesua gizonan egin zuen, teatreo kalerilen egin zuen, grabaketa prozesu hori grabatzeko proposamena 2023an datorrez. Eta proposamen abia puntua daizu, banoa Lleidan bada estudio bat, Gizona herrian, eta bertan estudio berezi bada, berez estudio baino areto moduan da, eta bertan bizi den Joan Ponsek grabatuko digu, eta bera baita parte hartzen du El Petit de Caleril musika proiektuan, eta Jordi Matas bere taldekideak produktore lanak egingo ditu, eta hau eta beste, eskatu didate edo ara jutearen arrazoietako bat bada, halako erronka batean murgilduko naiz, eskatu didate kantak guztiz itxigabe eramateko, hori berak hainbat elkarrizketatan aipatu izan du, eta zehatzago azaltzen du, eta egoera hortan berak aitortu zian bazula zalantza bat, nik nahi detau bildu, ez dakit zehazki zer rekorrido izango duen egitera noan honek. Ez dakit geratuko dan tinteroan, edo frakasatuko duen, edo animatuko naizen, berak bazituen zalantzak berekiko ea egitera zijoan horrek ze jarraipen izango zuen. Orduan, nahi detzuk egoera hortan argazkiak egitea. Eta zukolako proposamen bat jasotzen dezunean, esan dakoa badakizu, berri txarraken hau da ingo deguna, ontarako, eta beste, orduan, lana mugatzeko orduan, muga argi batzuk jartzen dituzu, eta muga horien barruan lanean jarraitzen zera. Esperientzia bat erretratatzera noa, baina esperientzia hori irudikatu nezaken alako batean, ordenagailuko karpeta batean bukatuko duen argazki, kontsumo personalareko argazki bilduma bat izatetik, kasu honetan gorkarentzat, esperientzia hori dosaiakera hointzun eta egoera hipotetiko batean bere karpetan bukatuko zuten argazkiak izango lirake, edo aurrera egiten du eta erabakitzen du diskoarekin aurrera jarraitzea, eta disko batek berarekin dituen behar izanak elikatzeko iruditeria bat sortu behar da. Hasi diska bertako barruan dokumentu edo diseinua lagunduko duen argazkiak, berarentzat oroigarri bezala saiakera esperientzia baten iruditeria bildu daiteke, eta ja hor saretarako ere bai. Edo saretarako, baina ez nekien destinua zehazki zein izango zen, ze berak ere etzekien. Eta ondoren etorri da kaier bat liburuaren proposamena, ondoren etorri da janela erakusketa sortzeko aukera, eta ondoren eman zaio bertan egindan irudi bilketa horri forma. Orduan, kasu hontan pixkat, atzekoz aurrera edo nik neukan olako ansietate puntu bat, hemen gertatzen dana ikuspuntu ezberdinetatik bildu behar dut. Bai, egon behar da karga emozional bat, baina bai diseinu lan baterako baliagarri diren irudiak ere lortu behar ditut, denetik pixkat. Eta era hortan, kolorearen erabakia ere, zabalik geratzen zen. Ni ara jo nintzanean eta antzokiak berak daukan kolorea, daukan argiak, horrek denak asko
asko kontatzen du, kontatu nahi den, irudibidez argazkitan kontatu nahi den relato hori oso lagungarri da kolorea. Orduan, erabakia aitortu behar dizut ondoren etorri zala, eta kasu hontan irudi horiek bertan gizonan egindako irudiak, kolorez eta txuribeltzean lantzea iritsi nintzen. Eta hori Gorkari proposatu eta pixka bien artean egin zen duten erabakiketa... Claro, Gorkak esan zuen, nik hango bisita edo tokatu egin nuena izan zen grabaketako lehenengo egunak jarraitu nituen, 5-6 egun ez dut zehazki gogoratzen zenbat izan ziren, baina lehenengo hori estudiora sartu eta lehenengo kanta grabatzen hasten zen momentu hortatik gertatzen zen hori. Gero era berean ere, disko estudio hontan grabatzeak, lekuak bazuen garrantzia, baina gero, karo, han bertan ginenean, Jordi eta Joanek planteatzen zuten produkzio moduak bazeukan halako dinamika sorkuntzara begira edo sorkuntza indartzeko halako dinamikak oso garrantzi handia ematen zioten benetango grabaketa egiten zuten momentu horri grabaketa egitera iritsi arteko bideari kantari ze forma emango zioten eta orduan, prozesuak berak garrantzi karagarria zuen. Orduan, bertan hori erretratatzeak edo bertan aurkituko zen hori erretratatzeak bazuen pixua. Ez da nola nahiko estudioa, lehioak irekita, normalen estudio batetan egingo ez litzaten zerbait da, sonoritate aldetik ondo isolatuta eta hemen kontrakoa txoriak entzuten dira, diskan, zarata suposatzen da sartzen dela, zaitik uste plaza baten ondoan dagoela esan diazuleno? Bai, plaza baten ondoan dago, nik gero hor produkzio aldetik eta pentsatzen dut zainduko dutela, baina herriko plaza baten alboan dagoen estudio bada, eta ni ez nahi soinuan aditua edo, baina bai ideia bezala grabaketa prozesuari, grabaketan zehar egongo zen estado animiko hori zaintzeari eman zitzaion garrantzia, kantaren alde egiten ziren erabaki edo momentu horiek, nik horatzen dut Joanek momentu batzutan bazela, baino bat eman behar dugu. Deskonektatzen. Edo afal ondoren egiten ziren entzunaldiei, edo esan nahi, momentu bakoitzak bazeukan bere garrantzia eta bere momentu horiek garrantziaren kontzientzia oso presente zegoen. Ez dakit azaltzen. Bai, uste agian bertako azalako eta ezagutzen duelako ez da izango lehenengo diska grabatzen duena, badakiela zen momentuta, orain grabatzen gaude, baina guazen deskonektatzea pixka bat, edo eskantzatzea, eta gero haize berriekin entzungo dugu zer. Bai, eta garbi eta garbi ikusten sinisten zutela kantak itxigabe eraman, eta lanketa horrek nolabaiteko bapateko-tasunetik egingo zen lanketa hori sortzeko baldintzak sortu beharko zirela. Eta orduan denbora guztian zan hori baldintza onak sortzea, bai animikoki, bai lanketa aldetik, eta prozesu hori bazan teknikan itxutu baino momentuan. Bide bat egiteaz eta giro hori asko zaintzen zala. Zea tipikoa den, hori ez da gaur egun bilatzen dena. Da, azkar, ondo, txukun, txuri, zaratarik gabe, aseptikoa, eta hau ematen du justo kontrakoa. Gero, hasiera bat diska aurkeztu danean, eta diska berarekin plazaratzen den mezua, eta nola defenditzen den mezu hori, era bat dator, atzean grabaketa prozesuan nola ze pausu eman ziren. Eta orduan ulertzen duzu hori dokumentatzeak baduela olako garrantzi bat, ez? Nolabait indartzen du errelato hori edo gauzak nola egin diren
eta kontatzeko balio du, eta jendeari ikustarazteko, askotan gaur egun, hori, modu disko batean iristen bada musika proiektuak gure etxetara, asko da, baina askotan ez dago gauza bukaerako produktua izan daiteke plataformatako audio bat, eta zuk entzuten dezu, eta askotan ez dakizu ze tesituratan grabatu den, eta nik uste asko laguntzen dula ulertzeak sormen prozesu bat nola aurrera eraman duen sortzaileak. Kasu honetan, Gorka Urbizun musikariak ze tesituratan jarri duen bere burua, hasiera batean plazaratzen den emaitza hori, horrela izan dadin, ez? Goratu iazu gauza bat, artea hobeto ulertzeko balio digula. Hor dago gauza bat, esplikatu niola lagun bati, zala, bira, zu ezagutu dezakezu artista, zu ezagutu dezakezu produktua edo egiten duena, argazkiak, musika, berdin du zer den, baina gero artea niretzako da, ezagutu dezakezu artista eta berak transmitituko izkizu gauza batzuk. Ezagutu dezakezu artea eta batzuk artelana, eta batzuk deituko diote horri artea, baina artelanak transmititzen dizuna, gehi artistak transmititzen dizuna, hor hasten zera ikusten zein den bertan dagoen artea. Izan daiteke musikaria, argazkigilea edo zer gauza. Eta hala ere, zuk hemen egiten duzuna da hor zinen arte baten testigu, eta orain transmititzen diguzu zure artea. Batetik, argazki zure artelanak ikusten ditugulako, eta nola espresatzen zeran. Orduan, pixkanaka goaz ikusten, zure artearen bitartez, atzean dagoen beste arte bat dela diska hau, diska honek sortutakoa, bertako ambientea eta hori dena. Bai, hor bada puntu bat oso interesgarria. Nik argazki honekin nolabait lagundu nahiko nuke, argazki hauekin lagundu nahiko nuke prozesuan inguruko zenbait pista ematen. Ez dut prozesua deskribatu nahi, hau egintzan, ordua hontan, hau egintzan ez, baizik eta giroa, bertan arnazte zen giro hori nolabait transmititzea argazkiak ikusiko dituenari, eta nolabait ulertzea edo kontzientzia bat piztutzea ze jarrera dagoen sorkuntza prozesu hortan. Hor aipatzen zenunaren inguruan, han Jordi eta Joanek aurrera zeramaten dinamika hortan eta Gorkari egiten zizkioten proposamen horietan, nik nolabait han entzuten prozesua planteatzeko eran, nik entzuten nuen hori traduzitzen nuen lenguaje fotografira edo prozesu fotografikora baliagarri zen, ez? Eta askotan sorkuntza prozesutan edo olako prozesutan ematen dien bideak badute olako unibertsaltasun bat, ez? Balio lezake disiplina ezberdinetan oso aplikagarria dira, eta nik oso aberatsa intzitzaidan hango zera, ze ikusten nu hemen egiten aidan guztia da sorkuntza prozesuaren alde, ez? Gu askotan egon gaitezke editatzen edo egon zaitezke argazkiak ateratzen, baina zuk zure buruari planteatzen diskuzioten ariketa horiek lagundu zaitzakete gehiago murgiltzen edizio prozesu batean edo fotografia, ez dakit, ez? Adibidez, nik ez daukat olako liturgiarik, ez, baina batzutan argazki saio batein aurretik olako arnasketa batzuk egitea edo konzentrazioan murgiltzeko launduko dizuten zeak, badu olako unibersaltasun bat beste terrenotarako, ez? Kasu honetan berdina da, zuk prozesu hori, ez dakit, igual galtzen ari naiz, baina planteatzen dezun prozesu hori, unibertsala dela eta baliagarria, osea, azkenean. Eta aparte, gero, bakoitzak lan egiteko moduarekin, bakoitzak badauzka, esan dezuna, bakoitzak arnasa hartu o lo que sea, ni deitzen dizkiot maniak, ni neuzkan mania batzuk edo, eta bueno, gero ere bai hori balio dizu, gero, ezakit, zu balin baukezu modu bat lan egiteko, non arnasketa bat hartu behar dezu, argazki sesio batetara lasai juteko edo oxigenatua juteko,
Niri kontrako pasatzen zain. Ni kamara hartzen nuenea, azten nintzen izertitan, eta batez ere kontzertutan, nago tensio eta pla. Osea, eizatzera. Askotan erabiltzen da simil hori. Eiza, bai, momentuaren eiza. Gero, hor, bada kuriosoa, nik ere momentu fotografikoa da, argazki egiteko momentua tensio handiz biziduan momentu bat, esaten dezuna batzutan izarditzen zera, edo, hori bai da, baina zuk euki behar dezu plan bat edo olako ruta bat, eta ruta hortan zoazela jungo zera aurkitzen gauzak, baina ruta bat euki behar dezu, edo plan bat euki behar dezu. Eta zentzu hortan Jordi eta Joanek egiten zituzten planteamendu horiek zean, ruta horrek, egin behar dezun ibilbide horrek nola izan daiteken. Eta ja behin bide hori aukeratu dezula, bidean zoaz gauzak aurkitzen, ez? Aukera bat izan daiteke itxu-itxuan argazkiak egitea, hau da, impulso hutsari, plak, eta balekoa izan daiteke. Baina, zuk terrenoa prestatzen badezu, zuk argazkiak egiten hasi aurretikan prestatzen badezu, ez dakit, egoera bat, edo lasaitasun batean egon behar zerala, edo nekea ere gestionatu behar dezu, batzutan erabaki behar dezu, ja nahiko argazki egin dut, kamera utziko dut, berdina ikusten nun, zentzu hortan grabaketa prozesuan, nekearen gestioa, emozioaren gestioa, eta gero oso identifikatuta sentitzen nintzen adibidez, entzunaldiekin, ez? Askotan grabatzen zen estudioaren beko partean edo aretoa zegoen hortan grabaketa egiten zen, eta gero eskailera batzuk igo behar ziren, nolabait esateko... Ara ez? Bai, ezakit gallinero edo izango litzaken, edo goiko partean antxe zegone, eta entzunaldiek ere bere biziko garrantzia zuten, ez? Eta ez dakit zuri pasatzen zaizun, batzutan kontzertu batean argazkiak egin, eta ondoren egingo dezun aukeraketa, ze azkenean musikariak ere toma ezberdinak grabatuko ditu, eta aukeratu behar du toma horietako bat, zein den hona. Eta horre egingo duen... Batzuk oso antzekoa dira, eta bat edo beste, biak ez. Baina egingo duen aukeraketa hori izango da emaitza. Eta entzuleak entzungo duna da emaitza hori. Ez bideak geratu dena. Orduan, bai, grabatu da, egin dezu modu horretara, baina egingo dezun aukeraketa horrek bere biziko garrantzia du. Eta hau bera eraman dezagun argazkilaritzara, ez? Kontzertu bat bukatu da, nik adibidez, kontzertu bat egin berritan aukeraketa egingo banu, badakit modu bateko aukeraketa dela, eta aldiz, deskantxo ematen badiot, egun bat, 2 eguneko erreposoan utzi, eta edizioa, 2 egun horien ondoren ja distantzia batek egiten dezun edizio horrek daukan freskotasuna, bestelakoa. Eta azkenean hori erabaki bat ere bada, argazkilaritza prozesuan badu bere biziko garrantzia, ze azkenean esaten duguna, ez? Kantu bat grabatu eta entzuleak grabatuen kantu hori entzungo duen bezala, zure argazkia da aukerak eta horren ondorio izango da, edo jendeak ikusiko duen argazkia aukerak eta horren zera ondorio da, orduan pentsa ze garrantzia duen aukerak eta hon bat egiteak, ez? Eta hor doaz, holako nolabiteko paralelismo hiek, ez? Eta dos. Kontzertu baten argazkiak editatzen zaudenean, musika talde horren musika entzun behar dezu? Ez. Niretzako beharrezkoa zen. A ber, orokorrean, ez. Ze esaten izun bezala ez da zerbait universala edo ez da beti pasatzen den, baina nik orokorrean esango nizuke ez dudala entzuten talde horren musika. Are gehiago, erritmo hortatik aterako nauen zerbait edo pixka bat kontatu nahi dudan emozio horien ingurura gerturatuko nauen musika entzuten dut. Normalean saiatzen naiz musika horrek ahotsik eta ez izaten edo ulertuko ez dudan hizkuntzaren batean kantatu. Musika ambientala edo bakarrik, ez dezu, bale. Bai. Ez dut azkenean
momentu horren fideltasuna bilatzen, baizik eta bilatzen den erretratatutako momentu horrek eukilezaken emozio horren bilaketan fidela izan dadila momentu horrek sortzen didan emozioarekiko, ez? Eta hortik doa, ez dakit, orokorrean bintzat ez dut hori egiten. Ni askota zangaldera bat neukala musikariekin egiten niena eta denbora batzun, elkarrizketa batzun ondoren deskartatu nuena, zala ni iruditik nator eta daukat irudiarentzako gaitasun bat. Gero ikasi dut, jendearen gehiengoak ezin dituela ikusi irudiak, imaginatu irudiak. Baina bai niretzako, abesti bat entzuten duanean edo, gogoratzen ditudala irudi batzuk edo etortzen zaizkiala, sekuentzia batzuk edo imaginatzen ditudala. Ez dakit zure kasuan, abesti bat entzuten dezunean gogoratzen dituzun hemengo pasarteak edo zure argazkiren bat edo horrelako zerbait. Edo irudiak, izan daitezke beste niri pasatzen zitzaidan adibidez berri txarrakekin oso zaila egiten zait berri txarraken irudiak ikusten. Letrak ez nagoelako transmititzen dago gehiago melodia, baina Braiten abestia da hain historia bat kontatzen duna entzun orduko imaginatzen duela bideoklip osoa. Nola izan zitekeen bideoklip hori. Orduan zure kasuan ez dakit musika entzuteak etortzen zaizun ez dualako askotan argazkilari bat aurrean eta gaitasun, arrarotasun hori gertatzen zaizun. Hor, ariketa edo proposamena izango balitz, interpretatu zazu kanta honetan esaten dena argazkien bitartez, eta ja igual ez dezula zertan kontzertu batetara joan, abesti bat argazkien bitartez interpretatzeko ez dezu kontzertu batetara joan, kantu batek sortzen dizun hori, bilatu ezakezu beste, eta niretzat hor dago ariketa interesgarria ez, abesti batek emozioak mugitzen ditun bezala, oso ariketa polita izan daiteke abestiak sortzen dizkizun emozioen inguruan zure interpretazio fotografikoa egitea. Eta horregatik da pixka bat nik edizioan eta nik ez dena musika talde horrek egin duen emanaldiaren representazio fidela nahi. Nahi dut argazki hauek ikusten ditunean, musika taldea edo musikaria edo kasu hontan hori gorka urbizu abia puntu duen emanaldi batek baita argazkien bitartez zerbait piztutzea. Eta hortarako nik ez dut gorkaren mezu bat hartuko, baina bai hartuko dut kontzertuan zehar dauden emozio estandak egon daitezken ikusle musikariaren arteko komunikazio ez berbal hori, begiradak, eta horiek denek sugeritzen dute nolabait kontzertu hortan bizitu dena, eta zuk irudikatu dezakezu ondoren, zure kontzertua nolabait, ez? Eta joku hori egiten zait interesgarria. Eta zu irudikatzen dituzu, etortzen zaizkizu burura irudiak edo, musikari askorekin, pasatzen zitzaidana zan hori, jo baitartean edo imaginatzen dituzu paisaiak edo, eta karo, niretzako ohikoa denez, super arraro egiten zitzaidan. Orduan ja deskartatutako galdera bat da, eta zan, nola, irudigile batekin nagoen aurrean, gero, musikazale bezala nik asko gozatzen dut, bereziki zentzuntan hasira bat diskoan, edo gorkak letrak idazteko daukan habilidadean edo idazten ditun modu horretan, niretzat oso fotografikoa egiten zait, eta nik konturatzen naiz kantak entzuten noan enean, bai sortzen zaizkizu alako irudiak, baina irudiek olako interpretazioa da, eta ez dut zuzenean lotzen nik egin ezaken ariketa fotografikotik, baizik eta musikariak egiten plazaratzen du abestia, eta zuk entzule edo zaletu bezala,
esperientzia aberats bat ari zerala bizitzen entzuten dezun horrekin, irudiak sortzen bazaizkizu, baina ez nago pentsatzen hau horrela egingo nuke ez, hori da esperientzia musikala bezala. Horre esaten izuna, hartzazu kanta hau eta interpretatu zazu argazkien bitartez, beste bide bat izango zen, beste prozesu bat izango zen, eta hor murgildu beharko zen alako esperimentazio eremu batean, eta ariketa edo prozesu edo lehen aipatutako ruta edo ibilbide horren emaitza izango zen kanta horren interpretazioa argazkitan, ez? Polita, ariketa. Jo, ariketa polita eta interesgarria, ez? Gero da hori funtzionatzen duen edo ariketa horrek nora zaramatzan, ez? Hemen argazki batzu dauzkagu, ezakit txarra da galdetzea, bakoitza dauzkan aurretan zein da zure aur gogokoena, baina baukezu horrela argazki bat oso kutsuna egiten zaizuna, oso agian zuri transmititzen dizkizun sentimenduak, agian hau ez du asko kontatzen, baina niretzako da. A ber, hemen erakusten dian argazkiak ez dago ezer kasualik. Esan nahi, eta azkenean argazki ez dut ulertzen, argazki bat izan daiteke individualki ona edo gehiago gustatzea edo kutxuna, kasu honetan lana identifikatzen dut bere konjuntoan, ez? Argazki batek lagundu lezake bestea indartzen, edo argazki batek berak bakarrik funtzionatu lezake. Orduan, bakoitzak badu bere funtzio horri eta kutxunak edo beharrezkoak danak ikusten ditut. Egia da, erakusketa honetara etorriz, Koldo Mitxelenaren egoitzan egin genuen erakusketan, espazio batetara adaptatua zegoen, eta kasu honetan han erabili ziren argazkiak egokitu da onera. Baten bat bidean geratu da. Espazio honetan argazki hauek sartzean behartzuten edo mezu hori helarazteko orduan, igual indarra galdu arazten zutelako. Orduan, aspektu hortan dena ditut beharrezkoak, eta baina, gero badira, hori, egia da azkenean, grabaketa bera bereziki, gero ja zuzenekoak beste kontu bada, baina grabaketa bereziki oso emozionatuta bizitu izan nuen, emozionalki oso intentsua izan zen, garai bat bezala izan zen. Orduan, argazki hauek ikustean, ni banara mate momentu horietara, baina hori aspektu pertsonalago batetik bizidet. Adibidez, hemen daukagun hau, eta ez dago kasualidadez nahiko zentrala da, argazki hau bada Janela abestiaren entzunaldietan, ez? Eta kasu honetan gainera izan zen, afal ondoren aritu ziren, afal giroan eta alboan daukan argazki horrek ere pista batzuk eman litzazke. Kasu honetan, nik ez dut errespetatu kronologia. Bertan ikusitako giroak, bertan bizitu zena kontatzeko egokitutako argazkiak dira. Orduan ez dute zertan kronologikoki kronologia bat errespetatu beharrik, baina hemen ikusten den argazki honek badu, esaten inizu bezala, ez? Afal giroan ikusi izan, baloratu zuten nola zeuden, ze aukerak egin zitezken, okerrez banago afal aurretik ere hainbat proba egin zituzten eta zalantzan geratu zen afal ondoren ekingo zioten ez. Afal ondoren esan zuten, grabatuko ditugu, hasiko gera tomak egiten, ze arratsalde osoa izan zen, erabakiak hartzen, kanta nola itxiko zen, bat eta beste, eta froga guzti horren ondoien, afal ondoren etorri zen momentu hori. Orduan, grabaketa hainbat toma egin ziren, eta toma horiek grabatu ondoren halako entzunaldi batzuk egin behar ziren, eta esaten dizun edizioaren edo aukeraketaren momentu hori edo esentzia hori nik uste dut presente dagola argazki hortan. Lauak oso konzentratuta. Bai. Transmititzen da hor, da momentu oso konzentratzeko momentu hori non dena daude begiekin itxita. Bai, nekea ere beroa dago, nekea ere presente dago,
eta aukeratzen da tensio hori. Badauka tensio bat, oraindik apurtu ez dena, ze entzuten ari dira, ez? Eta hor aurrerago badago, ez da momentu bera, baina antzeko momentu batean, tensio hori lertzen dan momentua, ez? Badaukagu edo poza idazten da grabatzen delako. Orduan, baina honek bereziki gustatzen zaiz banarama estudioan zegoen giro hortara eta, bueno... Ni esan izun, ez da sekretu bat, baina hau flipatzen dago. Argazki hau estetikoki bada ere, iluminazio aldetik, enkuadre aldetik, osea... Karo, momentua, hemen ere berdina da, karo, estudiotaz gizonako antzoki honetaz hitz egiten ari giren einean, aipatu behar da atzean badaukala espazio berean egindako argazki bada. Ez da, grabaketa bukatu da, kotxe hartu eta 500 metrora edo kilometro batera dagoen jatetxe batera jungera jatea, ez da, espazioan beran. Orduan, karo, prozesua beraren parte da, ez? Arratsalde osoa agian grabatzen edo probak egiten pasa dute, eta afaltzeako deskantsu momentu hori bada hausnarketa momentu bat, bada sentsazio ez hitz egiteko momentu bat, eta karo, hor hartuko diren erabakiak edo hor lantzen diren gaiek geroz erabaki zuzena izan dezakete, ez? Orduan, sartu dut ez erakusteko, ze ondo bizi diran, terraza mediterranear kutxoko terraza batean daude eta afal mailaren inguruan, baina hor mailaren bueltan lantzen ari diren gaiek eta besteak zuzenean produkzioarekin lotura dute. Orduan, produkzioko beste momentu importante bat bada, eta hori, eta era berean badu ateratzen zaitu adibidez estudiotik, baina berdinataz hitz egiten ari gera. Orduan, kontestu horretan argazkia honek hemen sartzeak eukilezake oneretzat berebiziko garrantzia zeukan. Eta, gustatu bazaizu eta hori, Ni esan izun, jarri behar dituzue argazkiak salgai, zatik hori nahi dut. Oso, asko flipatzen. Daude argazki batzun ikusi eta enamoratzen hautenak, eta ez da peloteagatik, dauket Bellasartes eraikinaren argazki bat, beste argazkilari batek ateazuna, Beltza Rekordsekoa, eta esan nio, ostras, argazki hau, te lo compro. Osea, hola, da... Luisek egindako argazki bat. Bai. Eta da eraikina, baina eraikina andamioa jarri aurretik, eta ni esaten zenbatek amestu dugun eraikin honekin, eta eukin nahi nun, eta esan nion eroste dizut. Eta berdina pasazitzen, Pradon adibidez, egon El Bosco ikusten, El Bosco kriston izena dauka eta horrela, eta baina giratu eta esan nun, gelako beste puntan dagoen kuadrori flipatzen nago. Patinirren kuadro bat, zeruak urdin-urdinak, eta 1500 kuadro bat da, kriston, baina daude gauza batzuk, flipatzen auterak, eta zure kasuan hau... Bai, oso polita dira gauza gertatzen da, azkenen hortaz egira, ez? Emozioak sortzeaz, eta bati sortzen badio gauza bat, eta beste bati beste zerbait, hor dago argazkia funtzionatu duenaren zera, ez? Nik aitortu behar dizut, bildurra handian nion edo errespetu handia sortzen zidan giro ontako argazki bat sartzeak, otzotzean horrelako argazki bat sartzeak beste konnotazio bat ere eman liezaioke. Eta orduan, estudiotik kanpo gertatzen zena horrek bat egon behar zuen benetan prozesuarekin. Eta bere hotzean agian ez du, edo bai, ez dakit, baina arrisku batzuk hartzen dituzu, eta gero feedbacka baldin badago, azkenean jasotzen duzu emaitza. Bueno, hor da suertea ere bai, zure lehenengo esposaketa ikusi genuenean, hor Koldo Mitxela, zan Santa... Bai, Santa Teresa konbentua, Koldo Mitxelenak gestionatzen duen baina hor sortua izan genuna, zu egin zenigula alako bira bat, esplikatzen argazkiak. Orduan ja, argazki honek ez nau transmititzen jaia. Transmititzen nau, pixka deskantxo beharra dozatik, aurpegiak ez da ere ez dia de pedo.
notatzen zaie daudela momentu batean. Bai. Orduan, Hor, kontekstua garrantzitsua da. Bai. Eta, claro, argazkilari bezala, nik ezin dut argazki bat deskribatu. Argazkiak berak hitzein beharko luke, ez? Baina asko laguntzen du, Baina, claro, argazki baten inguruan esplikazioak ematen ditudanean, oso kontu zibili beharrat noraino esplikatzen dezun, ze argazkia bera da hitzein behar duna, baina egia da argazki batzuk kontestu bat edo sortu, aurretik azalpen bat egin behar dezuna, ez argazkia deskribatzeko kontestu bat sortzeko. Eta, bueno, erakusketa batean kontestu hori sortzen dezu eta azkenan argazki horrekin topatzen zeranean, bueno, ulertu dezakezu alde batera o bestera eta ja azalpenen bat edo pistaren bat baldin badago, Niri asko balio dit, ez bakarrik argazkilaritza munduan, baizik eta ekartzen ditugunean marrumara musikari bat eta bere abestiren bat ez du esplikatu beharri, baina ematen dionean kontestu bat, abesti hau sortu nuen, ez daki zer pasa ondoren eta horrela, ulertzen dituzu gauza gehiago, edo ematen diozu osotasun bat gehiago, edo ez dakit historia bat, edo niri balio didate edo askoz gehiago hobeto sartzen zaizkit horrela gauzak, eta zure kasuan ukitzea argazkilari bat esplikatzen esposaketa zan lujo bat, eta eman ziona askoz indar gehiago. Eta orain burura etorri zaidan galdera bat, hainbeste tensioa, hainbeste sentimendu, hainbeste gauztan ondoren el día después, nola da? Ez dakit, etxera iritsi edo ja behin editatu dituzula eta lan abukatu dela, harro edo nekatuta edo utxik edo zer? Bueno, ez dakit, momentuaren arabera. Netzat, egiten dituzun argazki horiek nola erakusten diren izugarrizko garrantzia dute. Gaur egun izugarrizko errestasuna daukagu gure argazkiak ikusgarri egin daitezen, sare sozialen bitartez, eta orduan zuk argazki bat egin dezakezu, zabaldu dezakezu, eta izan dezake lanketa handiago edo txikiagoa, mezuak, eman nahi dezun mezu horrek izan dezake lanketa handiago edo txikiagoa, eta prozesua horra amaitzen da, eta hurrengora arte. Eta, karo, argazkilaritza esperientzia bezala, argazkiak egin, editatu, edizio horiek ronda ezberdinak baldin baituzte, irtera ezberdinak baldin baituzte argazkilari horiek izan erakusketa batean, izan liburu batean, izan lan grafiko batetarako, hori da argazkilari bezala, zure lanak jaso dezaken saririk onena, ez? Ikusgarri izatea edo ikusgaiotea eta hor soporte baten gainean, izan diska, izan argazki papela, izan liburu bateko horri bat, eta hor hartzen du zentzua. Askotan ez dago hori iteko aukerarik, eta ez dira beti baldintzak sortzen, baina esperientzia bezala asko aberazten du, eta ni horrek betetzen hau. Eta bukatuta gero argazkiak begiratzea, ez dakit, ez naiz kostatzen zait ja itxita ditudan proiektutako argazkiak ikustea, edo, gainbegiradak eta egite ditut, edo agian denbora asko pasa behar du horretara bueltatzeko. Egia da, prozesuan bertan, hainbat galderari erantzun behar izan dizuk, batzutan esatzen atea hau itxita neukan, demagun argazki hau sartu edo sartu bilduma batean, eta pasa dezu denbora desente erabakitzen, ez sartuko eta ez sartuko kanpoan utzi behar da, eta ja hartu dezu erabaki bat, eta hurrengo egunean ikuste dezu, eta egian zalantzaren ate hori berriz irikitzen da, orduan, prozesuak isten ditudanean saiatzen naiz, ez sartzen, ze erotzeko modua izan daiteke, itxi behar dituzuna ateak dira, eta, distantzia izan dadila lan horietara gerturatzeko aitzekia, ez? Hemen paretan dauden argazki hauek, gelan bertan, hainbat buelta, hemen montatu da erakusketa, hemen hartu dira azkeneko erabakiak, eta ordena eta bar, eta erakusteko modua aldakorra izan da. Orduan,
bihar azteman naiz argazki hauek ikusten eta beste nunbait kokatu nahian edo dena delakoa, galdera berria sortuko litzaizkidake eta beti ez zaude indartsu galdera hori erantzuna emateko. Sare sozialak aipatu dituzu. Bai. Eta izan badituzu, baina erabili... Bai, a ber, ekilibratu behar da, ez naiz konsideratzen sare sozialen erabiltzaile on bat, erraminta oso onak dira, baina baita ondo erabili beharrekoak eta bueno, saiatzen naiz presente egoten, baina badakit badira metodoak, edo presenteago egonda lortuko zenituzkela bisita gehiago, eta agian lan gehiago, eta beti gehiago, baina bai da sareen kontua ere, ansiedadea sortzen duen gauza bat, eta dependentzia sortzen digu, gaur ez dut publikatu, eta publikatu beharko nuke, zeren bestela algoritmoak egingo du ez dakiz zer, eta ni ez nago hor, eta zarata guzti hori batez ere proiektu pertsonaletan zarata kaltegarria iruditzen zait. Orduan, saiatzen naiz, nire kriterioei bizkar gehiegi eman gabe sareak erabiltzen. Baina badakit ez dudala egin beharko nukeen bezain ondo egiten, edo efizienteki. Zatik egin beharko zenukena zuk erabakitzen duzu. Bai, zuk erabakitzen dizu, baina badaude, hau egiten badezu algoritmoak hobeto sarituko zaitu, eta bisita gehiago izango dituzu, eta ez dakiz zer, esanet, idealtzat hartuta sareak nolabait efizienteki edo arrakastara bide hortan, erabilpen hori nik ez dut egiten. Igo beharko zenituke ez dakiz zenbat histori. Banago eta sarei ematen diet, pixka bat ikuspuntu fotografikoat eta ikuspuntu fotografikotik halako pista batzuk eman nahi ditut. Baina ez da, saiatzen naiz denbora eta energia beste gauza batzutan bideratzen, zeren nik uste danak egin dugula irrist sareetan, eta bihurtzen gerala egin batean edo bestean sare dependiente, pixkat, nik eroz eta alduago, dakit marruman norbait eukiko bagen osarea kudeatzen, ni aspaldi egingo nola alde. Bai. Ez dakit, ez nago horretarako. Beste gauza batzutan zentratzen naiz, edo aspertzen haute. Baina aitortu behar dizut eraberean ere, oso idealista izan daiteke, sareak ez ditut erabiliko, bizkar emango diet. Ni ez naiz hausartzen. Errealidade bat bada, saretan egoteak presentzia bat ematen dizula, eta presentzia hori profesionalki ari bazera lantzen zerbait, erantzun hobea edo orduan oreka hori, baina gaur egun hori, Instagram batean sartzen naiz eta edukiak sortzen dabilen jende hau irudikatze hutsak nik horrela egon beharko nukenak, agobiatzen hau, eta ikusten dut dala, bihurtu zaitezke sare sozialen erabiltzaile ikaragarri bat, baina kasi erdi bizkar eman zure bideari, ez? Eta hortako ez nago prest. Bueno, esan, zeintzu dira zure sareak jendeak ikusi nahi baren baitu zure argazkiak? Nahiko aktiboz Instagramen zerbait plazaratzen dut. Ibai Arrieta? Gidoia dauka? Ibai Arrieta, dena batera. Eta Facebooken ere, web horri ere badaukat, eta baino hori, esanet, nik lanak ikusteko eta uste dut justizia egiteko modua horrelako eszenetan dela, eta altxa ditzagun burua pantailetatik. Esposaketa uste igandera arte dagoela? Bi aste, martxoan 30 arte egongo da. Orduan podcasta igoko dugu lehenago, beraz, garai zaudete, hemen usurbilea etortzeko eta gozatzeko argazki... Egongo da, ostegun eta ostiraletan irikita, ordutegi... Ostegun eta ostirala 5:00 7:00 eta larun bat 11:00 ordu 1:00 eta 5:00 7:00. Eta igandian... 8:00 arte edo posible da? Dudan nago. Bueno,
Interneten dago, kartela interneten dago, pilatu, tak. Sare sozialetan, bai, hor esan beharra dago, bisita gidatuak egongo direla, datorren ostiralean 5 erditan, datorren ostirala 5 erdiak ze egun den, egutegi bat badaukagu. Hogeita batean, eta azken ostiralean ere, izango litzatekeela, hogeita zortzian 5 erditan bisita gidatuak. Aukera duzue, de primera mano esaten den bezala, historia, argazkien atzean dagoen historia ezagutzeko. Gonbidapena beharko dira, hori bai, doakoa dira bisitak. Zutegiran eskatu behar dute? Usurbilkultura.eu zen, bertan sartu eta usurbilen dauden ekimen ezberdinetan bilatu hause erakusketa eta bertan bisita gidatu erreserba egiteko aukera egoten da. Ongi etorrek izango zate. Bakizue, zerbait geratu zaizu esateko? Asko itzain dugu. Baina ezakigu lehenengo grabaketan edo errepikakortasuna, bai. Ez dakit, nik pixkat, azken aldian banago pixkat argazkilaritzaren inguruan hainbat hausnarketa egiten eta egunerokotasunen gure daukan presentzia, profesionala, ez profesionala, gure lanari ematen digun balorea, nik pixka bat argazkilari komunitateari degingo nioke, aitortu dezagun gure lana, balorean jarri dezagun gure lana eta sinistu dezagun egiten dugun lan hortan. Ze berebiziko garrantzia du. Ni ez dut esango argazkilariok beste irudigileak baino hobeak geranik, baina argazkilari bagera, beti aldarrikatu behar dugu gure begira da. Aldarrikatu behar dugu irudiak sortu eta interpretatzeko daukagun gogoa eta interesa. Eta ez gerala kamera onak erabiltzen dakizkiten operariok, edo ez genukela izan behar. Ez dakit, ni behintzat hori nahiko nuke, irudigintza oso demokratizatuta dago nontan, eta hori da zoragarria, iruditzen zait eskuragarria izan behar dutela disiplina guzti hauek, argazkilaritza, bideogintza, musika eskuragarriak izan behar duten gauzak, baina gero baita aldarrikatu behar duguna edo egiten dugun horri eman behar digula gure balorea. Eta ez naiz ari balore ekonomikoaz ez, baizik eta egiten dugun hortan sinistu, nola erakutsi nahi den, eta defenditzea eta sinistea eta bertan murgildu eta hori, pixkat gaur egungo ritmo azkar hauetatik urrundu eta simplifikatzea argazkilaritzaren ideia, baino era berean esentziatik asko urrundu gabe. Dana ditugu gailuak, argazkiak ateratzeko gailuak, biltzen ditugu argazkiak, baina prozesua errena da, ez? Eta adibide garbi bat hor dago, ez? Zenbat argazki egiten ditugun mobilarekin, badaukagu kamera bat, eta ez dakigu gero argazki horiek. Batzuk ez dituzu ez da berriro ikusten. Osa, inbeste 100 edo 1000 argazki atatzen dituzu, gero, eta zer? Eta prozesua nire ustez kasu egiten errena geratu da, ez? Orduan, irikiko nuke beste meloi bat edo izango litzateke, baina mobilak egiten den argazkilaritza bai, bada, baina jarrera bat argi izan behar degula, eta pixkat nik jarrera hori aldarrikatzen dezuk. Erabili ezakezu edozein erraminta, baina izan zazu helburua zerbait kontatzeko, edo izan zazu helburu bat, ez? Like azkar hortatik, edo me gusta, edo ikusgarritasun horretatik haratago, bilatu zerbait, beteko zaituna zu, eta gero ja bestiak betetzen baditu, are hobeto. Baina hori, ez utzi gainerakoi gutxiesten edo estare sinistu lore guztiak, esan da azkenean hori, nik bide individual horri garrantzia ematen diot eta balorean jartzeari, eta hoxe. Laikak esan dituzu, nahi balen bazue, eman like, podcast honi, baina azken aldian, hain dela urte batzuk konturatu nahi zena, baina azken aldian transmititzen saiatzen nahi zena, da laikak eta ohituta gaude, ez dira hain efektiboak. Izan ditzazkezu, 100, 200, 5.000 berdin du.
oitzen zera, eta ja 5.000 horiek txiki geratzen zaizkizutan nahi duzu 10.000. Baina bai eskertzen dena pila bat, eta hori artista ezberdinekin notatu dudan gauza bat da idaztea. Zerbait gustatzen bani bazaizu, transmititzu dizun abesti bat, edo argazki bat, edo askoz gehiago asetzen dula artista hori. Idazten diozunean esaten, ostras, argazki hau flipatu nau. Edo abesti honek transmititzen diana, ez daki zer da. Mezu hori aseteuko du artista askoz gehiago, eta azkenean laikak, en fin. Trampatia da, ez? Bai. Baina azkenean kontaktu hori eta gainean gero agian artistak behar du ere bai horrelako mezua jasotzea eta erantzuten dizunean, niri hori pasazait asko podcast, niri galdetzen jate, zutzegatik ezagutzen dituzu Madrileko el hombre que se enamoró de la luna, edo el sentido de la birra, eta bai idazten didalako. Eta duda bat daukat, kamarak aldatu nahi nituzke, eta zuek ze kamara erabiltzen dituzu, hauek, eskerrik asko, eta eta horrelako txorradekin. Bai, sareak ez bagaitu saretzen, ez du... Ematen du bakarri... Ez du ezertako eta oso... Bueno, oso banala da, ez? Askotan, eta nik aitortu behar dizut, inork ez dizu esaten, ez zait gustatu, jarri dezun argazkia. Ematen du politikoki okerra dala, ez? Saretan hori, ze polita da, ze bestea, eta bueno, beti da pozgarria, ez? Gauza horiek entzutea, baina jakin ez daudela terno batean, zen lan batek euki dezake kritika ona edo eta kritika txarra. Eta kritika ona zein txarra, ondo eginak badira, aberasgarriak dira. Eta kasu honetan, saretan ni nabilen inguruan bintzat, kritika txarrak ez dauka... Eta kritika txar konstruktiboa eta zari naiz. Bueno, kritika on justuak ere bai balio daukate. Zatik agian ez dizute zer esaten, baina gezurra denean, kriston argazkia, no seke, bueno, barkatu baina. Nire karrera guztitik argazkia hau, precisamente, igual ez. Horrelako... Era berean, igual ja luzatzen egia moztu behar balen bazu, Claro, sareak ere ez dut uste kritika txarrak egiteko lekua danik, ez? Ze zaila dan zerbait txarrain arpegira ez daukazun pertsona bat, eta horregatik garrantzitsua da espazio egokiak izatea, eta espazio virtualetik aratago, erakusketak, plazak, hitzaldiak, ni zer dakit. Esanet, sortzea benetango plazak non benetango iritzi elkar trukaketa sano bat edo konstruktibo bat egongo den, ez? Eta hoxe. Eskerrik asko. Zuei. Plazer bat izan da. Behatzi jabete ondoren, ja lortu dugu, txek. Bai, indegu, eskerrik asko, oso gustora ondu naiz, eta hoxe. 2 ordu terdiko grabaketa. Baina, ordu bat eta erdi bakarrik ikusiko zuen. Gaizki izanak, ondo hartu, eta gaizki izanak barkatu, eta... Baina oso ondo esanak kontuan hartu. Oso gustora naiz. Eta hau egin duzuenak, hemen azpian dauzkezen botoi guztiei, eta gure sare sozialak, biatu. Marruma kulturalak, eta honegin, daizter arte. Eskerrik asko Makoki. Ondo zion. Marruma kulturalak.